aspaldi. Milaka eta milaka urte aspaldi. Zezara izan pizza, no? Eta orduan egin zuten ogia, urakin eta olio pixatekin nahastuta, eta hori da sormena, pizzaren sormena. Baina gero behin, Italiko erreginak, erregek eta erreginak Nola ditzezan erreginaren, Margarita. Margarita. Izan hau pizza batek Margarita. Igual horretik, zer ikusia da. Eta, behin, bidai baten pasaziten denak Napolesetik. Eta Napolesen pasera nola, lehiotik begiratu zuen nola Margaritak, esan zuen, haizu, baina zer da hori, bola hori, hor jendea jaten nahi dan masa hori. Eta esan zioten, hori pizza da? Nik probatu nahi dut pizza hori. Eta Italiko pizzero ondi batek, Rafaelo, Rafaelo Memelo, esan zuen, nik ingo dut, Margarita erreginan izenean, pizza ondi bat. Eta Italiko koloreakin egin zuen. Gazta txuria, gorria tomatearekin, eta bezea, Albakakin. Behiakin ez, Albaka, belar bada, baina guk esatu gaukeu, Ibarrako piparrakin. Vale. 2 minutu balditzeia. Bale? 2 minutu falta ye? Isilik. Bai. Bestela patatak zuritzea bien dugu etu. Sí, digo, no. Bueno, hasiko gehiago. Patata zuritzea. Bueno, pizza bat ikeko, garrantzitsuna ze gardeo. Masa bat ikea, ez? Hemen ez dago masik, ez? Pentsatzen zen duten, pizza bakarrik dala, sobre batetik irikitzen eta laben sartzen da, o tipo batek kartoiezko kaja baten etxe ekartzen duna, hori pentsatzen zen duten, zala pizza? Ez, masa bat ikea da, ez? Bueno, masakin hasiko beha. Lehenengo gauza, masa ingardeo, zueke masa ingardeo zuek, ordo, pausu jarraitu eta bere gehiratu, nore egin dute masa. Bueno, masa ikeko, dauzkagu mai gainera. Dauzkagu, irina, gero gatza pixkat hemendik hartuko duzue, irinak inazteko. Hemen dago, hemendik hartuko duzue. Daukau, irina, gatza, ura eta olio. Vale? Bizkin. Bai, egin espikatzen, Bueno, edo goza. Irina platera hartu, eta ontzi ontara bo. Dena. Oso. Martín, kaldera. Hemen legamia nastuta. Bai, exactamente. A ver, egia da, gauza bat hartu zait, legamia ere behar du, gero, fermentatzeko, onditzeko pixkat, baina hori nastuta dukari. Ordu, ez dezuen nastu behar, esan? Kantitatea? Kantitatea, 250 gramo. Irina. Oin botako diegu, koiarakadatxo bat, gaza, etorri, baten bat, eta... Entzun, neurriak oso importantea die. Ez du olio gehiago botatzea gatika. Zeuze gatika esatzen da neurria. Horri ez da tu. Kantanula. Pelota hori atea mai gainea. Mai gainea. Lan ingo dugu, mai gainea pelota hori.
Era presto zabete ja? Guain utzi bat zaio, masari, Hogeita bost bat minutu. lasai, hogeita bost minutu. Zeinek dauka erlojua? Bai! Ba, behiratu, orduai. Eta kontuan urti. Hogeita bost minutu. Hogeita bost minutu. Vale? Dena sinkronizatuta zarete ya? Denak emekin, joder. Bueno, zabait argitzu eta. Pixka zeukan txenkenek dut. Goiala horrekin, naztu ondo. Naztu. A ver, mesedez, esan dit, irinak atzakin. Irinak atzakin. Baina ez astindu, astindu ez. Naztu. Hola, Martín. Astindu gabe, baina... Martín, hola. Ez, astindu gabe. Naztu. A ver, pompuz, kampa botan. Vale? Naztu ondo. Oye, hombre. Zuri behaz bat behar dugu. Bueno. A ver. Behatu itezaizuela, behatzetan, Oin, olioa naztuko dugu. Ordo okazuen olioa. Etxain. Eta aurrera kutxarakin sartu. Ika bai nastu, amaiur nastu. Nekazten aiur nastu. Zita nastu. Hartu bindu gure. Eskobi. Hola, venga. Durga. Oi, hartu, pixka. Hau. Attenzione visuale aquí. Pixka desastre. Attenzione. Pixka desastre, indi. Neskak, ikusi, Ikusi bero ino. Bueno, a ver. Gero, hilda okazuelen, zontxe lagundu gizten pixka. Hilda okazuelen, A ver, torri, ikuste, a ver. Zuek etorri hona ikustea pixka. Dena garri hemen. Buelta hona, dena. Tomate pixka bota eta zabaltzen jun joiarak. Horrela, Dena, bintu. eta betetzen jun. Bale? Tomate goxio behar dugu neska bentzat. Bale? Ulertuta? Simple, Lo gero diez hor pixka behatzea. Botako dugu tomatea? Itxarekin, botako dugu pixkat, eta... Attenzione! Bazue. Aukeratu, jokan behar. Aligiro aukeratu. Edo denak... Bai. Hau dago nire baina emos. Edo denak sartzea dauzkazu. Bai, ostu hile. A ver, Beti, mira. Kutxioa inoiz. Horrela. Inoiz alde honetan. Beti goiti bera. Uste da beri bat indizakera. Barkatu. Eta gero, beti, moztu behar dezula, beti, zuzertzen eskubia ala eskerra? Eskubia. Ba, bueno, eskerrakin hartuta, baino behatzak ezkutatuta. Beti. Hola, ez du ingo. Ebakia. Orduan, sujetatu eta behatzak. Eta orduan, zeaka, mozu, lasei. Baino, kutxila beti goiti behera. Nagukinko dugu igual, zatio guztia edo jarriko igual txiki. Eskuren behar zizkuren. Hostia da. Txiki guaino gero. Klase de corte, no? Baina. Pues da igual. Nahi hori ez dira. Vale. Moztu nahi bat amaiur. Oida. Nire galenik
Se gero garbituko. A ver, oira garbi. Molto popare, piace del pice. Igual ez dago egin. Da igual. No, tienes que buscar. No, es que gero juntatuko ya, osea, ondo. Hemendikan hartu bazakio. Dala gustor que no gusta yo. Ya gusté bai ura. Dena putxo. Denbora, Ja, Matio. Bai. Amar mini. Pizza mokineu. Da izenagarri hau pizza frutini. Einde masakin nahi eura bota jeu. Gatza eta olioa de bai. Da gero ingrediente elegitu iteu. Da indeu berrik eta jarrizkeu bekaina de bai. Eta indeu karita sorreintu bat bezala. Baina puskatu bekaina.